Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok aitor ditzagun birtasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki, jauna. Kristo, erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz ansua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala. Betiko bizitzara. Haintza zeruetan janoi eta bakera lupean aleko konfitizaki. Baina nire ere zaitu berrako, gorazu, ere inakatu bazu, gorezten zuri, hausera zuru, etxerrak zuri. Haiko jauna ez edo ere, jangoiko aita guztia jauna. Jauna zerrakan jesuzko, jainko jauna, jainko aritos, jainaren seme. Zuek zezun pekatua, erruki jauna. Zuek zezun pekatua, entzun gehiagia. Aitaren suiabean jakitzaodezu, erruki jauna. Zuakarik santua, zuakarik jauna. Zuakarik goikoa Kristo, Espiritu Santuarekin, jainko aitaren artean. Amen. Egin dezagun odoitz. Jainko jauna, zure gontzai eta martiri sazermin doatsuaren bidez, deitu daituzu sinisgabearen ilunpeetatik, evangelioaren argin bidezgarira. Emai guztuaren odoitzez, gero eta gehiago aurrera egitea. Jesu Kristo zure seme eta gure jaunaren grazian eta ezagueran, zurekin eta Espiritu Santuarekin, jainko eta errege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaias profetaren liburuki, jaunaren espiritua niregan dago, jaunak gantzutu behar nau, behartui berri ona ematen bidali nau, biozurratuak txentatzera, kakingoi bakanuna otsegitera, eta gitzapetuai askatasuna. Jaunaren grazia urte eta zure jangoikoaren bedengo eguna otsegitera negarrez daudenak oztu daitezen eta alaituz xiongo atzioektuak. Jaunak esanak. Esanak zure jauna. Jauna du atzai, baina hiltzen bada, alea ugari ematen du. Bere bizia maite duenak galdu egingo du, eta bere bizia gorroto duenak mundu honetan betiko bizitzarako gordeko du. Nere zerbitzari izan nahi duenak jarrai bezait. Eta nire izen tokian, izango da nire zerbitzaria ere. Nire zerbitzari egiten dena, goratu egingo du nire aitak. Jaunak esana. Eskerrak zuri jauna.
Fermin edo San Saturnino ari gira ospatzen. Nafarroan bereziki ospatzen duguna. Gure eriz barrutian festa kategoria daude. Liturgikoki hiru kategoria daude, oroipena, festa eta festaburua dira. Eta Iruñeko hirian festaburu bezala ospatzen da. Eta Nafarroako gaineko toki musikan festa bezala. Horregatik hain zarrezatu dugu eta egun berezia dugu gure fedean edo gure fedearen transmisioan garrantzi izugarrizkoa edukizuelako Sazeraninek, Saturninok. Betxantura dugu oso pertsona garrantzitsu izan dutela, tradizioen arabera beak bataiatu zuelako San Fermin. Horregatik kontutan edukitzen dugu, Iruñan gainera zaila dira, eta gaurkoan Iruñan festa dira, ez da lanik, festa dira izaten da beti ere, San Saturnino duen garrantziarengatik. Para nosotros, vamos a decir, en la recepción, la transmisión de la fe que ha llegado hasta nosotros, tuvo vamos a decir, un papel clave San Saturnino. Y por eso lo celebramos de esta manera. Tenemos a San Saturnino, que vino de Francia, evangelizador de los primeros siglos. Tampoco tenemos un conocimiento, vamos a decir, exhaustivo de su vida, pero lo que celebramos sobre todo es ese hecho, la transmisión de la fe, el bautismo de San Fermín, el comienzo de la fe en nuestra diócesis, esos primeros pasos, vamos a decir así, de la fe de Jesucristo. Siempre el comienzo suele ser lo más difícil. Vemos cuando alguien va a evangelizar o a dar a conocer aquello que Jesús nos dijo en un lugar nuevo, el principio es muy difícil. Y ese principio, sin embargo, hay que agradecerlo profundamente. Y por eso celebramos de esta manera tan especial a San Saturnino, pidiéndole también su fuerza, su intercesión en nuestros días. Digamos que cada época tiene sus aspectos positivos y negativos, sus dificultades y sus facilidades, y digamos que a nosotros nos ha tocado vivir esta época concreta, desde el punto de vista de la fe, desde el punto de vista de la vida cristiana, desde el punto de vista de la espiritualidad. En Europa occidental no son los tiempos más fáciles. Digamos que si nos vamos atrás en la historia a lo que era hace 50, 60 años, pues era una época muy distinta que la de ahora, ¿no? Pero la importancia que tiene la fe no hay que seguir solo porque sea socialmente, vamos a decir, esté de moda o sea más fácil, sino por la importancia que tiene mantener también en los momentos más difíciles, en los momentos más áridos, más, vamos a decir, de desierto o de tormenta, o con la metáfora que nos sucede en nuestros días. Y le pedimos a San Saturnino, en este día de hoy, que nos dé fuerza para mantenernos en la fe, en nuestros tiempos, que no es fácil, porque, como decía, el ambiente pues, no favorece o no ayuda a la vida, digamos, de fe, a la vida espiritual, y le pedimos que nos mantengamos, que nosotros al final la fe no es un logro humano, no es algo que alguien tiene un mérito terrible porque tiene fe y lo ha conseguido él, sino que es un don de Dios, es un don que recibimos de Dios. Nosotros tenemos que cuidarlo, tenemos que cultivarlo. Por eso es importante la práctica, por eso es importante la oración, los sacramentos, etc. Pero sin olvidar que es un don que nos ha venido dado gratuitamente de arriba, de Dios. Y por eso es a Él a quien le tenemos que pedir sobre todo que nos mantenga en esa fe, que nos fortalezca en esa fe que hemos recibido y siempre que la estimemos como un tesoro grandísimo, como es un tesoro grande, aquellos San Saturnino, aquellos que venían con San Ernesto, aquellos que venían a predicar y que llegaron a dar su vida incluso. Por eso celebramos de rojo, porque San Saturnino fue mártir por la fe. Eta gaurkoan hoxe eskatzen diogu, berak fedea estimatu
berak gurera ekarri izan zuen fede hori, jainkoaren graziaz, jainkoaren indarrez, guk ere eutsi dezaiogu beti. Eta egin ditzagun orain gure eskatuko dugu, gaurko egunetan, Nafarroako gure horiz barrutiaren alde, jainkoak mantendu dezala, bere baitasunean, bere fedean, indarra, argia, grazia jaso ditzagun, Sazarren egun horretan, eskal ezaiogun jaunari. Eta gure hildakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko Dezar Santuan eziki, Carmen Begiristain eta Antonia Bulen jaunak bere baitarak, eta handik gure alde egin dezaten, eskal ezaiogun jaunari. Entzuna eta hona, bihotzez egiten dizkizugun eskatu, Jesu Kristo gure jaunak, bitartez. Amen. Gure arrasoak, haren salamen hitzez janaritu, eta haren odol isurtzean aitormenez indartu. Orain ere, zuk zaintzen gaituzu zure ahalmenez. Egizu, santu eginik eta batasunean sendoturik, zure aintzaren betea har dezagula Jesu Kristo gure jaunak bitartez. Beroen bitartez, zure handitasuna aitortzen dute egeruek, beti pozez elkarturik zure aurrean. Onar ezazu jauna, haien gorespenekin bat egin ditzagula guk ere gure kantu hotsak. Kanta dezagun, amine gure zeruko kanta ederra, santua, santu, santua zera, angoiko gure jaunorea. Saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zikola, ogia hartu eta eskerrak emanez aditu
zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiok honetatik, hau ere gorputza da zuentzat emango dena. Afaldo berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiok honetatik, hau ere odolaren kaliza da, ikur berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak bakatzeko isuriko dena. Elizkide hau nire horren gane. Hau da, sinismenaren misterioa. Hileta piztuzela da jauna, zu berriz etorri arte hau gogoa balea. Horregatik jauna, zure semiaren eriotza eta piztuela gogoratuz, biziaren ogia eta salabanaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldarean zure sartuntzari onartu behituzulako, eta apalik eskatzen dizugu, Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin itzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zahaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osorak, Francisco gure ikasantuarekin, Florentzio gure hartzaiarekin eta elizgizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxarotenea familian gure segideak eta hildako guztiak, bereziki Carmen eta Antonia, ara izazu zure aurpegiaren argitan. Errukizakizkidua den guk guztiok betiko bizitzen ditxi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Dolotsoarekin, San Jose ere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizati guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gorez dezagun, Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita Jangoikoa guztien horri Espiritu Santuarekin batean, osko eta izan guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Salbatzaileak aginduta erakutsi jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure zeruak zerara, santu izan berri zure izena, etor berri zure erreinua, egin berri zure naia zeruan bezala gurean ere. Emaiduzu gaur egun matako bidea, barkatu gure zorak, guk ere gure zorinek atzatzen diegun ezkero, eta ez dut egiten erortzen, baina atera erraztu baitetik. Atera gaitzazu, jauna gaitz guzti eta bilemai guztu pakea gure egunotan, zure erruki hori eskerretik garbi bizi egitezen eta eskualdietan sendo betiko zorionari itxarotenean, Jesu Kristo gure salbatzailean noiz etorriko den zain daudela. Jesu Kristo gure jauna zure apostoluei pakea uzten dizuet, ere pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa bezala, maiozu elizari pakea eman batasuna. Erregen bizi bezala, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bilotza, zukentzen duzun munduko pekadua, erruki jauna. Jangoikoaren bilotza, zukentzen duzun munduko pekadua, emaiduzu batean. Hona hemen jangoiko bilotza munduko pekatua kentzen, zoriontsuak jaunaren maitatuak. Oh
egin dezagun otorik. Begira ezazu jauna zure familia, Sazarnin doatxuak egiaren izaz sortu eta Kristoren gorputzaz janaritu zuen familia. Eta iguzu, haren predikulanez zure graziak keretu egin gaitueno, Eukaristia honek maitasun zabaleko egin gaitzala Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna zuekin. Amen.